Memoriaren eguna ospatu zen atzo Euskal Autonomia Erkidegoan. Gasteizko Legebiltzarrean ekimen antolatu zuten honen inguruan eta bertan parte hartu zuten alderdi guztietako ordezkariek, PP eta Voxekoek izan ezik. Biktimak gogoratzeko su bat piztu zuten, baita hainbat Lori Pinere eta Imanol Pradalesek memoria inklusibo eta kritiko baten beharra defendatu zuen diskriminazioa alde batera utziko duena. Etxeratek ere, elkarretaratzea gauzatu zuen atzo, eta sakabanaketaren ondorioz hildako pertsonak ere biktima bezala errekonozitzeko aldarrikapena plazaratu zuen. Eguerdion, Nafarroako Hezkuntza Publikoko sindikatuak Hezkuntza Departamentuarekin bildu dira beste behin gaur goizean. Gaur kontseilariak eman dizkigun proposamenak baloratu behar ditugu oraindik, sindikatu bakoitzak bere aldetik eta intersindikalean ere bihar bilduko gara eta balorazio oso bat luzatuko diegu bai irakasleei, bai zentroei, eta bitartean esan dezakeguna da gaur irakurri dugun proposamena ez dela nahikoa eta lan asko dugula oraindik aurretik guk eskatzen ditugun aldarrikapenak aurrera eramateko eta hobekuntzak hurrengo urtean zentroetan nabaritzen hasteko. Milaka eta milaka herritarrek eskatu zuten pasaden larunbatean Valentzian Carlos Mazón Generalitateko presidentearen dimisioa. Espainiako gobernuak bertan duen ordezkaritzak plazeratutako datuen arabera, 130.000 pertsona elkartu ziren denboralearen kudeaketa gaitzestea helburu zuen manifestazioan. Generalitateak jakinarazi duenez, oraingoz ez dago beste inoren dimisiorik mahai gainean, ez da Mazón berarena ere. Azken honek, datorren ostegunean agerraldia egingo duela adierazi du, azalpen eta xehetasun handiagoak emateko asmoz. Eguerdion guztioi eta ongi etorri aste honetako lehen albistegira. Memoriaren eguna ospatu zen atzo Euskal Autonomia Erkidegoan, eta hori dela eta ekitaldi bat gauzatu zuten Gasteizko Legebiltzarrean. Bertan, ordezkaritza duten alderdi guztiek parte hartu zuten, PPek eta Voxek izan ezik. Imanol Pradales lehendakariak memoria inklusibo eta kritiko bat eraikitzea aldarrikatu zuen. Bestalde, etxeratek sakabanaketaren ondorioz hildakoak ere biktima gisa aitortzeko eskaera plazaratu zuen atzo. Bai. Pasaden ostiralean aurkeztu zituen Iruñeko Udalak 2025era bideraturiko aurrekontuak. Aurretik jakinarazi bezala, historiako zifra altuena izango dute. 287,6 milioi euroko plan ekonomikoa prestatu baitute. Iruñeko Udalak aurrekontu berria izanen du 2025ean ostiralean gobernu taldea osatzen duten indarren, EH Bildu Geroa Bai eta Kontigo Zurekin eta PSNren artean akordioa sinatu ondoren. Akordioak legealdiko lehentasunezko proiektuak jasotzen dituen ibilbide orria izarri du. Eta 4 milioi euro bideratuko dira PSNek aurkeztutako zuzenketarako. Aurreikuspenen arabera, azaroaren 28an onartuko da aurrekontu proiektua eta martxoan lortutako gerakinekin inbertsio berriak onartuko dira. Gobernu taldearen aldetik, Iruñeko alkatea Joseba Sironek EH Bilduren izenean eta Geroa Bai udaltaldeko Mikel Armendariz eta Kontigo Zurekin taldeko Txema Mauleon bozeramaileek sinatu dute akordioa. PSNren aldetik Marina Kurielek sinatu du, Iruñeko Udaleko sozialistak taldeko bozeramaileak. Akordioa sinatu ostean komunikabidei egindako adierazpenetan, Asironek adierazi du ilusio handiz hartzen dutela erronka. Iruñeko alkatearen ustetan, aurrekontu akordio honek 2023ko abenduan lortu zen akordio politikoa indartzen du. Akordio honek baieztatzen duela
2023ko abenduan lortu genuen akordioa, bermatzeko Iruñan aldaketa politikoa izango dela. Eta arrazoia ematen digu hortan ere, ze erakusten da garai bateko paralisi horrekin amaitzeko behartzela aldaketa hori. Aurrekontu akordioak hainbat konpromiso biltzen ditu jarduera eremu desberdinetan. Hala nola, etxe bizitza, mugikortasuna eta osasuna. Kultura plan estrategiko bat egitea, Iruñeko auzoetan jarduerak sustatzea eta berdintasun politikak. Iruñeko udalaren 2025erako aurrekontu proiektuak 287,6 milioi euroko aurrekontua du. Hau da, 2024ko onartutako baino 7,7 gehiago. Hiriaren historiako zifrarik altuena da, 2007an onartutako 270 milioiak gaindituz. Astelehen honetan eman dute aurrekontu proiektuaren ildo nagusien berri. 80 partida ezberdin, hiriko auzo guztietan proiektu eta jarduketa desberdinak dituztenak. Sarasate pasalekua berrurbanizatzea, Txantreako kaleak berritzea, Belosoko bidegorria edo Beritxitoseko errugbi-zelai bat dira datorren urterako aurreikusitako inbertsio nagusitako batzuk. Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko aurrekontuei dagokienez, gaur hasiko ditu Noel Danju Ogasun Sailburuak alderdiekin aurreikusiriko bilerak, datorren urteko proiektu ekonomikoa azaltzearen harira. Eusko Jaurlaritzako bi alderdietako legebiltzarkiden bozkekin, hau da, EAJ eta PSE-koekin, nahiko ale baldintzateke ere aurrekontuak onartzeko, Danjuk ahalik eta babes zabalena edukitzea gustatuko litzaiokeela adierazi du. Ogasun Sailburua, Sumar eta PPko ordezkariekin elkartuko da lehenbizi, gaur arratsaldeko 4:00 aurrera. Nafarroan, Hezkuntza Publikoko sindikatuen ordezkariak eta Hezkuntza Departamentua elkartu egin dira beste behin ere gaur goizean. Kontseilariak helarazi dizkien proposamenak sindikatu bakoitzak beraldetik aztertuko ditu eta bihar elkartuko dira zentral guztiak balorazio orokorra egiteko. Irakaskuntza Publikoko sindikatuek Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariarekin lehenengo bilera izan dute joan den urriaren 29ko bigarren greba ostean. Sindikatuek aurreko egunetan abisatu zutenez, Jimenori proposamen zehatzak eskatzen zizkioten, eta haserretak kezkati agertu dira bilera honetara. Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariak ratioa murrizteko neurri berrien edukiaren berri eman du gaur. Neurri horiek langainkarga murrizteari, egonkortzeari eta irakaskuntza indartzeari gehitu berzaizkio. Proposamenen artean, Jimenok hauek adierazi ditu. Ratioen jaitsiera lineala etapa guztietan, irakasleen prestakuntzarako derrigorrezko orduak jaistea, irakaskuntzaren errefortzua sendotzea, egonkortzea eta karga burokratikoa murrizteko ildo zehatzak hobetzen jarraitzea. Hala ere, Komisiones Obreraseko Unai Alaba bozeramaileak bilera ostean adierazi duenez, neurriak eskasak dira eta bihar intersindikala batuko da Jimenoren proposamenak hobe baloratzeko. Gaur kontseilariak eman dizkigun proposamenak baloratu behar ditugu oraindik, sindikatu bakoitzak bere aldetik eta intersindikalean ere, bihar bilduko gara eta balorazio oso bat luzatuko diegu bai irakasleei, bai zentroei, eta bitartean esan dezakeguna da, gaur irakurri dugun proposamena ez dela nahikoa eta lan asko dugula oraindik aurretik guk eskatzen ditugun aldarrikapenak aurrera eramateko eta hobekuntzak hurrengo urtean zentroetan nabaritzen hasteko. Aurreratu digunez, astelehenean hilaren 18an beste mahai sektorial bat egongo da eta aurrera egin nahi dute sailak aurrera egin ez duen puntu guztietan. Momentu honetan ez dute baztertzen mobilizazio gehiago egitea, negoziazio batean aurkitzen direlarik. Pasaden asteburuan, ELEN Europako Berdintasun Linguistikoaren sareak batzarra ospatu zuen Bilbon. Bertan, Euskalgintzaren Kontseiluak euskara larrialdi linguistikoan dagoela ohartarazi zuen. Existential condition of emerging language speakers
Errigoraren Euskarari Puzka kanpaina azken txanpan sartu da. Ekimen honen baitan, larunbatean elkarlana antolatu zuten Ablitasen eta 4.000 saski osatzea lortu zuten parte hartzaileek. Ibarrangeluko herritar ugari Jesus Mari Ziluaga alkatea barne, Lagako hondartzara gerturatu ziren larun batean. Bertan, kostako zuzendaritza dunetan gauzatzen hasi den obren aurkako protesta egin zuten. Izan ere, herritarren esanetan, duela egun batzutatik abian dauden lanen inguruan oso informazio gutxi jaso dute. Obrek bidunak lotuko dituen pasabide bat eraikitzeko balioko dute, eta eremu hori ebakuazioak egiteko tokia izan da, arduratuta agertu ziren ibarrangeluarrak. Pasaden asteburuan, Lurrama nekazaritza azoka ospatu da Miarritzen. Aurtengo edizioa, azaroaren 8-tik 10 bitarte ospatu da, eta laborantza herrikoi baten aldeko hautua egin nahi izan dute antolatzaileek beste behin ere. Bueltan da 2024ko Lurrama laborantza herrikoiaz bizi eta elikagaitezen lelopean egiten ari dira beti ere nekazari eta abeltzainei protagonismoa emanik. Lurrama da amesten dugun mundua. Ainiztasunarekin lan, tipi handi, ahul azkar, denak elgarrekin lan bizitzeko helburuarekin lan. Lurra, langileak, kontsumadoreak, inguramena. Lurramaren helburua dola 19 urte eta aurten eta ondoko urtetan gauza bera da. Hiritarreri, laborantza mundutik urrun diren jendeari, hirian bertan, Miarritzen, erakustea zerren etxalde bat. Eta etxalde bat ez da bakarrik etxalde bat da, gauza asko, elikadura sortzen den leku bat, nola ekoitzia den, zer elikadura mota, gaitatezkoa, sanoa edo pozointxua. Zeren auto horiek, egun guztiz egiten dugu, hiru lau dependitzen du, zomat alizatean egunean, baina zinez auto horiek egun guztiz egiten dira. Beraz, hori espikatzea ganadu batzu erakutsiz zer diren hemengo errealitateak. Hau ez da konkurtso bat, hemen ez dira egun behi ikusteko zoinen handiena edo zoinek duen esnek gehien maiten. Hau da leku bat, pedagogikoa, erakusteko hiritarreri, nola dizten den behi bat, burina edo mantekia nola egiten den, ardien hilean mozteko nola egiten den, esplikatzeko erlauntza bat nola funtzionatzen duen eta abar eta bat. Debate guneak badira, tengo gaia da laborantza herrikoiaz elikatu eta bizi laborari gisa eta elikatu jendarteko kide gisa, debateak badira, ez da egiten da hemen, songi, hori badakigu egiten, aurrendako taide pedagogiko asko daude, eta zinez egun pasa familian egiteko, egun aproposak dira Lurramakoak beti. Baserritarrentzako ezinbesteko data da Lurramarena, salmenta puntu nagusia, are garrantzitsuagoa zailtasunaz bizi diren garaiotan. Importantea da, zen da alde batetik aukera bakarretariko bat da Euskal Herrian, Ipar Euskal Herrian, hainbeste hurbiltzea ere hirietatik eta kontsumitzailetik. Beraz, hemen kontsumitzaileak ikusten ditugu, barnek aldean gutitan ikusten ditugun jende batzu, eta gainera dakiguna hemen da denak kalitatezko ekoizpena dela, izan dadin etxaldeko ekoizpena ekologikoan edo markak eta olako dinamika politak. Beraz, badakigu hemen ez dela iruzurrik etortzen balimagira hemen kalitatezko ekoizpena atxemanen dugula. Gure bigarren Lurrama da, aurten, eta bai garrantzitsua da jendean ezagutzeko eta gure produktuen erakusteko ere, eta baita ez bada ere emazte bat izaitea lan hortan biziki garrantzitsua da bai. Gero eta emazte gehiago bat dira instalatzen, beraz untsa da erakusteko guk ere ahal dugula lan hortan aritzea.
Maite dugu zuzenka saltzea, jende esplikatzeko nola lan egiten dugun, biologikoan lan egiten dugu eta biodinamian ere, eta beraz guretzat parada ona da hemen izaitia hori guztia esplikatzeko, eta bestalde ere EH kolektiboarekin niz, eta etorri niz beste bi lagunekin, bi laborariekin, eta EH kolektiboa ere esplikatzen dugu. Zaila da, ikusten ditugu hainbat eta hainbat eritasun, bai ezbetako bipekan, bai kabalekin, eta klima aldaketa horrekilan ere pentsatzen dut ondoko urteetan gero eta zailago izanen dela. Biziki ofizio ederra egiten dugu, baina zaila da. Eta nola ez laborantza herrikoei eta iraunkorrari eusteko beharrezkoa da ondorengo belaunaldiek ere honekin bat egitea. Hori alain bat eskoletako haurrak eguna pasatzera eraman dituzte lurrama eta laborantza ezagutu ditzaten. Bai, azkenean hemen gerozta ohitura gutxi daukagu baserritan eta bisitak iteko. Orduan, olako gauzekin behintzat barneratzen ditugu abeltzain mundu hortan. Bestela hauek egunean zehar ez dituzte olako gauzak ikusten, gehiago hirikoak. Orduan, aukerak aprobetxatuz. Gozatzen, zinez hasieratik sentitzen da gogoarekin etortzen direla, edo zer gauzera kutsita deskubritzen dute, edo pozik begiratzen dute, arreta ongia txikitzen dute, eta egia ikusten da pozik dira eta lasai. Ipar Euskal Herrian zehazki 2008 etxalde inguru daude hortaz bizi direnak. Laborantza ikusmeldetik, oraindik badira etxalde tipi eta ez da hainitz, hemen Ipar Euskal Herrian badira 3.800 inguru, bataz beste 30 hektara ikustenak eta hortaz bizi direnak. Dira pertsonak 7.000 edo 8.000 inguru, eta denbora osozko lan postuak bezala 4.000 zazpiron. Beraz, oso dentsoa den eta eremu bat dago laborantza eta laborari kopuru aletikan. Eta hemengo laborari etxalde gehienetan egiten den laborantza eredua da, laborantza herrikoia deitzen dugun eredu hortakoak. Ez da sobera joan beste leku batzuetan bezala, intensifikazioa asto batera, horre esotzen dituen arazo guzekin, baizik eta gelditu edo auto batzuk egin ditu, ekoizpen gaitatezkoak egiteko, sormarkekin, mendia baliatuz, eta azkenean historikoki egin den sistema horren segidan, sobera lerratu gabe eta industrializazioaren inguruan. Eta hori da guk dugun xantza bat hemen iparraldean. Lurrama familia eta lagun artean pasatzeko plan polita da, eta horrelako ekimenari babesa ematea zinez garrantzitsua mugaz gaindi ere bai. Bertan topo egin dugu Gipuzkoako Xabier Arruti lurralde oreka berdeko diputatuarekin. Garrantzia dauka. Nik uste dut herri bat gehala, euskera bakarra daukagu, hizkuntza bat daukagu, ohitura berdina dauzkagu, oso gertu bizi gea, eta nik uste dut horrelako proiektuak izan, iparraldean edo izan hegoaldean bultzatu behar ditugula, eta kasu konkretu honetan lehen sektorearekin eta landengurunearekin lotura daukanen ekitaldi bat zer esanik ez. Guk urte asko damazkiguen laborantza ganbararekin elkarlanean, eta oso pozik gaude, bereen gandikan asko ikasi dugu, uste bereek zerbait ikasiko zutela gutaz, eta keinu bat itera etorri gera, animatzeko, kanpoan lehenago bati esaten nion, egin beharko gendukela bat bakarra Euskal Herri osorako, da noizbait iritsiko deguna. Laborantzaz ikasi bertako asustatu eta lurramaz gozatu. Azaroaren 10 bitarte Biarritzeko irati erakustazokian giro ederra izango da. 19. edizio honetarako ere gitara oparo antolatu dute. Ekonomia arloan, 100 herritarrek Zunzundegi konpainiako lantegia ixtearen aurkako manifestazioan parte hartu zuten atzo Altsasun. Lantegiko enpresa batzordeak antolaturiko ekimena izan zen eta Zunzundegik etorkizuna du konponbidea lelopean gauzatu zuten protesta. Altsasuko Zunzundegi enpresak oraindik likidaziorik gabeko jarraipen hartzeko duenen konkurtsoan sartzen zela iragarri zuen asteartean.
Halaber, 367 langileko plantillak 48,8 milioiko zorra duela aitortu zuen karrozeria enpresak. Gauzak horrela, igandean 2000 pertsona batu zituen Altsasuko kaleetan gauzatu zen manifestazioak. UGT, LAB eta ELA sindikatuen eskutik, Sunsundegiko enpresa batzordeak deitutako manifestazioan, industria plan batetik beste aukera bat bilatzeko inplikatutako alderdi guztien konpromisoa eskatu zuten. Hilabete gutxitan 800 lanpostu sortzeko aukera izatetik, dena galtzeko arriskua izaterako aldaketa bortitza mahai gainean jarri dute manifestalariek, plantillako langileek enpresaren informazio falta salatuz. Sindikatuek mugikortasunak aldaketa ugari jasango dituen garai honetan, Sunsundegi merkatua duen enpresa bat dela eta Altsasu zein Nafarroarako estrategikoa dela helarazi dute. Egoera larria bada ere aukera bat izan dezaketela jakinaraziz. UGTek oro bat Volvorekiko harremanak bideratzeak lehentasuna duela plazaratu du. Administrazio kontseilua zein Nafarroako gobernua mailan egotearen garrantzia azpimarratuz. Nafarroako gobernuak bere aldetik Sunsundegi egungo egoeratik aterako duen bazkide bat lortzeko prest agertu da. Mikel Irujo industria kontseilariak gainera azkenera arte lanean jarraituko dutela jakinarazi du. Araban, Arabar Errioxako upategien elkartea, Justizia Auzitegi Nagusiak epaitutakoaren aurka agertu da. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak atzera bota du Arabako Errioxako sor marka propioaren eraketa. Nahasmen handia eragingo liokela kontsumitzaileari argudiatu du Auzitegi Nagusiak. Eremu geografiko bera duten eta babestutako bi sor marka dituzten bi ardo eskainiko litzaiekelako. Arabako Errioxako upategien elkartea auzionen kontra agertu da. Epaiak elkartea babesik gabe utzi duela argudiatuz. Elkarteak salatu du erabakia behar bezala oinarrituta ez dauden bi txosten kontuan hartuta egin dela. Bat, Espainiako nekazaritza ministerioaren menpeko erakunde batek egindakoa eta bestea Errioxako unibertsitateko katedradun batek eta irakasle batek egindakoa. Biak Arabako mahastiak sor markaren aurkakoak hain zuzen. Abra elkarteak 30 eguneko epea dauka Espainiako auzitegi gorenean helegitea aurkeztuko duen edo ez erabakitzeko. Hau izanik Arabako Errioxako sor marka propioa eratzeko azken aukera. Eusko Jaurlaritzak adierazi duenez, helegitea aurkezteko erabakia upategi elkartearekin batera hartuko du. Amaia Barredo elikadura landa garapen nekazaritza eta arrantza sailburua Justizia Auzitegi Nagusiaren ebazpenarekin kritiko azaldu delarik. 130.000 pertsona elkartu ziren larun batean Valentzian, Generalitateak denboralean ora kudeatu duen gaitzetsi eta Carlos Mazón presidentearen dimisioa eskatzeko. Aste honetan, kirol arloan, futbolari, pilotari eta atletismoari buruz mintzatuko da gure kolaboratzaile Jon Hernandez. Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez gaur futbolarekin hasi behar dugu. Realak 1-0 irabazi zion Bartzelonari igande honetan Real Arenan jokatutako 13. jardunaldiko partiduan. Bekerrek lehen zatian sartutako golak 3 puntuak amaierar arte lortzeko balio izan zion.
Txuri-urdinek sendo hasi zuten norgehiagoka, eta lehen minuturako barnekaldi on batek Sutsitzen jaurtiketarekin amaitu zuen. Hortik aurrera, Kataluniako taldeak gideretxa hartu eta Reala bere arean sartu zuen. 15. minutura Barsak gola sartu zuen Lewandowskiren bitartez. Defentsaren akats batek baloia area barruan utzi eta boteka poloniarrak harrapatu zuen, baina Barrak baliorik gabe utzi zuen gola, aurrelaria jokoz kanpo zegoelako. Hala ere, partida hasi eta ordu erdira Reala berriro piztu zen eta abagune bikoitza izan zuen. Lehenengo Braisek falta egin zuen eta gero Kubok jokaldi bikaina egin zuen ere. Bi kasuetan Peña funtseskoa izan zen jaurtiketa gelditzeko. Gola aurkitu zuena Becker izan zen. Sutsitzek baloia orrastu eta gaizki kokatuta harrapatu zuen aurkariaren defentsa. Beckerrek bere taldea aurreratzeko aprobetxatu zuena, bat eta huts. Bigarren zatian Barsak presio handia egin zuen. Partidari buelta ematera behartuta eta txuri-urdinei korrika egitea egokitu zitzaien. Horregatik Elustondo, Barrenetxea, Oskarson eta Gomezekin freskotasuna sartu zuen Zelaira Imanolek. Aurkaria goian iraulita egoteak Realak arriskua sortzea ekarri zuen, baina eraginkortasunik gabe azken metroetan. Azken minutuetan sufritzea egokitu zitzaion Realari, talde katalanaren erasoa etengabearen ondorioz, baina aleginak merezi izan zuen eta garaipena azkenean etxean gelditu zen. Atletikek berriz bana amaitu zuen Valladoliden, eta Gorka Guruzetaren gola luzapenean iritsi zela kontuan hartuta, pozik egon daiteke etxetik kanpo bereganatutako puntuarekin. Hala baina, partida etxigarria izan zen zurigorrientzat, neurketa kontragolpean izan zuten, baina ez ziren arrisku nahikoa sortzeko gai izan, eta porrota jasotzear egon ziren. Valladolidek berriz lan ona egin zuen defentsan, eta bere aukera ondo baliatzen asmatu zuen. Osasunak eta Alavesek porrota jaso zuten Real Madrid eta Villarrealaren aurka. Gorritxoek 4-0 galdu zuten Santiago Bernabeun, historia gabeko partidu batean. Eta gasteiztarrak asko protestatu zuten kontrako penaltia, baina Villarrealek eroso irabazi zuen 3-0. Pilotari buruz hitz egiten badugu, Unai Lasok 14-22 gainditu zuen Jokin Altuna 4-erdiko txapelketako bigarren finalaurrekoan. Ondorioz, Bizkarretako pilotaria izango da Peio Etxeberriaren aurka Bilbon, Bizkaia pilotalekuan azaroaren 24an jokatuko den finalean. Lasok ezustean harrapatu zuen egungo txapelduna. Partida hasi eta berehala, huts eta 4 aurreratu zen markagailuan. Altuna esen eroso egon astelehenako kantxan, urduri eta ezin izan zion eutsi Lasok ezarritateko erritmo biziari. Nafarra bikain aritu zen sakean, eta 8 eta 6koaren ostean, zulo egiten hasi zen markagailuan. Alderik handiena 10 tantokoa izan zen, 10 eta 20. Azken txampan, amezketarrak emaitza apur bat itxuratu zuen, 4 tanto jarraian eginda baikoko pilatareak partida amaitu horretik. Azkenean, esanez, 22 eta 14. Finalerako lehen txartela Peio Etxeberriak eskuratu zuen larun batean, Erik Jakari 6 eta 22 irabazita. Zenostarrak 22 tanto jarraian egin zituen 6 eta huts galtzen hasi ostean. Etxeberriak bigarrenez jarraian jokatuko du finala. 2024ko 4-erdiko txapelketak Nafarren arteko finala izango du beraz. Eta azkenik, atletismoan, Errenteriako Shakib Lagarrek 3. aldiz irabazi du Behobia Donostia lasterketa. Bilabonako korrikalerea Iraitz Arrospideri bigarrena izan zen igande honetan. Emakumeen artean berriz, azkarrena Kataluniarra izan zen Mireia Warner, Bulebarrean Aragoiko Lorena Plano eta Iruñeko Maitane Melero gaindituz. 27.000 korrikalariak izan ziren beste behin ere, lasterketa herrikoiaren benetako protagonistak. Irtera, bidasoaren ertzean egin aurretik, danaren biktimak gogoratzeko ekitaldi egin zuten, Valentziako erkidegoan izandakoen omenez. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak ere eskuragai dituzuela, datu gehiago jakin nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.